Igandeko aria nahi dagokionez, 2016ko errepaso egitea dagokigu, oraingontan ze atera dugun berrian, igandeko arian berezi hauetan. Eta dudarik gabe Kolonbia da horietako gai bat errepikatu duguna igande batean baino gehiagotan. Eta injustu 2016ko lehenengo igandeko ariana, reportaje luzea igandetan atera goi duguna, Kolombiari eskaini genion, zero urtea, Kolombia zero urtea izen buruarekin. Eta alaxe izan da Kolombiaren tzat, zero urte izan da joan da bukatzen nahi den urte hau, eta beste aro berri bat hasiko dute bertan bake akordioen ostea. Ez da izan ala ere urte hasieran espero edo iradoki edo analista askok espero zuten bezalako urte izan Kolombian. Bai, berrikuntza ekarri ditu, baina adibidez galdeketa urrian egin zena ezko batekin amaitu zen galdeketa hura eta berriro ere bake prozesua berritu behar izan du zituzten. Orduan, bi erreportaje luze, bi igandeko arian luze egin dugu gai horrekin. Beste gai garrantzitsu bat urte honetakoan, nola ez, errefuxiatuena izan da. Eta guk batez ere, hona Euskal Herriera etorritako errefuxiatuekin, edo haiei, eman diegu hitza. Ba, igorrin izan zian, hainbat, doztena bat edo. Eta, pixkat, haien kontakizunetik abiatuta, halako mapa batean jarri genuen nola gaur egungo Europara nondik eta zergaitik iristen dian eta Europan bertan ze oztopo dituzten esplikatzeko. Eta horrek ere pentsatzen dugu datorren urtean izango dela segida bat, ez da arazoa areagotzen ari da edo behintzat etenik ez duen egoera batean daude. Guretzako ere beste gai garrantzitsu bat aurtengoan euskara gaiak izan dira. Bi arlo tatik batez ere, igandeko arianean bi foko izan ditugu nagusi. Batetik abenduan bertan, oantxe abenduaren 17an Donostian 2016ko proiektuaren baitan sinatu den hizkuntz gutxituen protokoloa xietu dugu, igandeko arian batean. Eta urte hasierara joz, eta Nafarroara joz, han Nafarroan alderdi gaur egun gobernua sostengatzen duten alderdien artean zeuden desadostasunak edo oraindik ere zenbait esparrutan dauzkaten desadostasunak eta jakite aldera eta horiek esplikatze aldera egin genuen beste arian luze bat, igandeko arian luze bat. Nola ez, nazioartei behi da Kuba, Kubara behin baino gehiotan jo deu, bai eguneko horrietan eta baita igandeko arianetan ere, eta batetik Kuba estatu batuak harreman berri bat zuen atarian zeudela esateko, Obamaren agintaldiaren amaieran nola iragarri zuten politika aldaketa bat Kubarekiko eta beste harreman hobeago bat zuen hasteko borondatea. Hori pixka bat aldatu da, Trumpen garaipenaren ondotik, oraindik ezakintasuna handia dago eta ziurgabetasuna handia zer gertatuko den. Baina gai hori izan genuen gure igandeko arianean eta nola ez Obama aipatu dugula, Obama ere bai, bukatu dulako bere agintaldia, azken agintaldia. Eta ze izan zen, 8 urte hauetan estatu batuetan zer egin duen, zer ez duen egin, hori dena azaltzen ere saiatu ginen. Eta estatu batuak Kuba aipatu duenez, Fidel aipatu beharra. Haren heriotza azaren 25an izan zen, eta Fidelei eskaini genion ere erreportaje luze bat, igandeko arian luze bat, 20. mendeko figura garrantzitsu bat izan delako, historia markatu delako, eta hura hil da gero, ze mundu, ze Kuba, eta zer gertatuko den, gutxienez galdera ikor batzuk aireratzeko. Eta gai gehiago ere izan dira, uste dugunak jarraipena izango dutenak aurten ere, eta horietako bat Brexita izan zen ekainean, Erresuma Batuak erreferendumean erabakizun Europako Batasunetik ateratzeko tramiteak hastera. Eta horrek uste dugu ekarriko dela urten zer esana
eta Europa berak ere baduela zer esana, ez? Eta hain justu, bueno, horri buruzko erreportaje luze bat ari gea prestatzen, ze Europa daukagun gaur egun, zein den bere realitate politikoa, soziala eta ekonomikoa. Eta horiek gutxi asko 2016ak eman diguna.